Egun perspektiba eskototzagatik. Testu bat adoztu dugu, eragile ezberdiren artean, orduan hori irakurriko dugu gutxo bera, eta gero galderak edo gine baldin behar dituzue. Gazteizko udalak ez du euskara horretu. Duela diazte, euskara dut kontseiluan partaide izan ginen euskalgintzako agerteok, galdetu genuen, ea zergatik zeduen hitzarmen guztiak eta diru laguntza deialdiak geldirik sinatu gabe. Eta kreditu fitxa euskara zinegotzeko honek, erantzun argirik ez zegoen. Nabarmen geratu zen bakarra, izan zen euskarak ez duela aurrekonturik oraindik Gasteizen. Aurkeztu zutenak ez duela balio, eta dena zintzilik dagoela. Gure zalantza da, Gasteizko udalak badote duen hizkuntza politikarik. Eta ondorioz, salatu nahi duguna da, lehenengo eta behin informazio falta, eta hutsaren horrengo bagina bezala sentitu gara. Azken udal kontseiluan ikusten duenaren arabera, horrengo gobernu taldea, etorri berriak dira, agintera, eta oso errespetu ezagutzen eta interes gutxi adierazten dute euskararekiko eta euskararen alde lanean urteak dara pasatu elkarteekiko. Begibiztako da, Gasteizko euskaragintza azken urteetan udalarekin lankidetzan aritu dela. Behartzuna baina askoz gutxiago paso badu ere, eta era berean euskararen aldeko dinamika eraginkorrak piztu ditugula. Hirian, gure aldetik kuantifikatu ezina dena jarrita. Ilusioa, baliabideak, denbora eta indarrak. Interes orokorreko proiektuak aurrera ateratzen. Zenbait gauza aurrera ateratzen oso merkatera zain udalari, eta nabarmentzen dugu Gasteizen euskarak aurrera pasoak eman baditu, Euskal Zaluk eta Euskalgintzako eragileo urterik urte izan dugu jarrera eta konpromisagatik izan dela. Euskaraz bizian izateko dinamikak egunez egun geratu ditugula. Baina kontua garbi, Gasteizko udal gobernuek orain arte euskarari eskaini dioten aurrekontuaren egunikoa, baina honeko 0,25 inguru izan da gailenez. Ez da heltzen ez eguneko 0,7ra, ez da are gutxiago kontseiluak planteatzen duen eguneko 2ra ere. Eta eguneko 0,25 maldan bera etortzeko arrisku da. Udalak euskararekiko konpromiso batzuk hartuak ditu azken urteotan. Baita udal talde honek ere. Euskara biziberritzeko planean jasota daude eta alderdi guztien kontsentsua egon da. Hori goizetik aurrera, zakarretara botatzeko prest dagoen galdetu nahi dugu udal gobernua. Kezkatuta gaude oso, izan ere orain euskara airean dago. Behar bada, euskara nosetuka esan zuelako alkateak. Bitrina batean sartu nahi duten Iban Joseban edo galdetu nahi dugu ere udalari inorkikutu ez duzan. Ekainean gaude, urterbian pasa da, gaztu egin dugu eta dena dago. Diru laguntza eta hitzarmen guztiak geldituta daude euskara zerbitzuan. Zeren zain, hori ez dago. Ezin dugu onartu, hartutako konpromisoak bertan bera guztia gure batetik bestera. Ondorio ekonomikoak oso larriak izango lirateke. Eta euskararen alde lanean ari garen pertsona eta elkarteok ez dugu zertan egoera hauek pairatu. Ez gaude, seriotasun eta errespetu falta hau onartzeko prest. Aurrekontu bat aurkezteko deia egiten dugu udal gobernuari. Araudiaren segituz eta horren berri eman dezan, ekainaren 6an ezoiko euskara sektore kontseiluak konbokatu dugu kideen gehiengoak hala eskatuta. Bihar arratsaldeko 5etan. Deia egiten diogu udal taldeari bertan bere euskararekiko jarrera eta aurrekontua argitu ditzan. Eta era berean hedabidei ere bertan egotea deitzen zaituztego, edo gonbidatzen zaituztego. Gogorarazi nahi genuke euskara sektore kontseiluko barne araudian jasotzen dela aurrekontuak bertan aurkeztu eta eztabaidatuko direla. Eta hori segitzen nahi dugu. Udalaren jarrera orain arte bezalako baldin bada, euskara sektore kontseilu hori bertan bera utziko dugu argi hau sinatzen dugun elkartea. Eta elkarte hori gara Euskal Herrian euskaraz, geu, bertsozale elkartea, euskaran, bai euskarari, ik euskaltegia, udaberri euskaltegia, hegoalde euskaltegia, zazpigarren Araba auzo elkartea, eta aek. Eta alderareko baldin badu duzu, hemen ez du ezaten, baina euskara sektore kontseiluak biara 5etan, Simuntze gogoak. Ordua ez dago zehaztu. Ezkaren zen zehaztu, baina biharko eskatu dugu. Ostearen bertan egin genuen eskatu. Eta, kuriozitate gisa nahi duzuen, badago eskaeraren... Eta hori ikusiko du, udala
ziren eta zaki